Iragarritakoa bete da, egun sentiarekin batera, zurituta agertu dira hainbat hiri, herri eta errepide. Euskal Herri osoan egin du elurra. Horratxe irudia, lurralde guztietan zuritu du. Dirudienez gainera, neguko lehen denboraldiak okerrera egingo du eta elurkota 200 metrokoa ere izango da. Orain ordu bete, Bilbon bertan ere mara bota du. Jaurlaritzak bihar 9 arte luzatu du alerta laranja elurragatik. Nafarroan bihar arratsaldeko 5 arte. Eta arazorik handienak nola ez, errepidean sortu dira. Horregatik ezinbestekoa ezpada, autorik ezartzeko luzatu dute dei agintariek eta hartu behar den kasuetan hori bai kontu handiz giratzea. Errepide batzuk itxi egin behar izan dituzte tarteka marteka, zuhaitzak erori dira, elurra pilatu eta abar. Eta horrelako egoera gaiztoa zuzentzen ari dira Txurdinagako trafikoa koordinatzeko gunean, eta ikusten duzuenez bertan da Aiert Arietaren baina lankidea. Aiert, azpimarratu iguzu, zer eman du goizak eta zer eman lezake etorkizunak? Tira, bart gauean eta gaur goizaldean bota duen guztiaren ondoren parentesi egoera batean egon gara, alegia eguraldiak nolabaiteko atsedena eman du eta horrek batez ere errepide sare nagusia erabat garbitzeko aukera eman du, 2. mailako errepidetan aritu dira oraintsu arte garbiketa lanak egiten, baina parentesi hori badirudi bukatu dela. Geurekin daukagu Rodrigo Gartzia, segurtasun sailburu aldea. Arratsaldeon, Gartzia jauna. Arratsaldeon. Esandakoa, parentesia bukatu dela eta berriro bueltan direla elurra eta kaskabarra. Bai, hala da, ikusten da gainera, kamaratan hasi dela berrido eta hala jarraitzuko dau elurra eta baita be, batez be igual kostaldean edo zein lekutan txingorra baita ere, arratsalde, ilunabar eta gau guztian zehar, bixar, goizeko 9 arte edo, zehor ja aldatu egingo da pixkat egoera. Beraz, gomendioa da kotxea bakarrik hartzea hartu behar bada, eta eta hartzen baduzu, kontu auki, distantziak gorde, abiadura zaindu, argia jarri, hoie dira, azkenean, xur ibiltzea eta ardura barik ibili beharrean, xur ibiltzea hori da garrantzitsuena momentu honetan. Batez ere 400 metrotik gora botako du elurra, alerta laranja hori bihar goizeko 9 arte dago jarrita, kontua da bihar elurrik ez, baina beste arriskua sartuko dela indarrean temperaturen igoerarekin batera. Bai, hala da. Bizer goxien ja azten da hegoaldeko haizea, hegoalde mendebaldeko haizea, eta orduan horrek berotu ingo dau, eta pixka bat haize hotz hori baztertuko dau. Horrek berri dobe euria ekarriko dau, eta euri horrek arriesku hori daka, gero gainera 400 edo 500 metrotik berako edurra ere urtzen joango da, eta beraz arriskua dago. Beraz, bihar arratsalde partean eta hortik aurrera adi egon beharko gara erreka eta ibaien uren uholdeak zaintzeko. Beraz, uholde plana ere arreta fasean jarrita dago, esarrita daukagu, eta hala mantendu beharko dugu bizarko egunean zehar. Eskerrik asko, Gartzia jauna. Eskerra zuei. Horixe azken ordua, erne datozen orduetan elurrarekin eta kaskabarrarekin, eta bihar arratsaldetik aurrera, erne baita ere erreken bilakaerarekin, ibaien bilakaerarekin, uholde arriskua berriro ere areagotu egingo delako.